drop it. Hola, Kaixo Peña, ze moduz, arratzaldeon. Bueno, neure izena Egoitz Txurruka da, eta Gipuzkoan Gazte Digitala programan barruko Kirol Fit sekzioa neuri aurkeztia tokatzen jata, eta ikusi nora etorri gazen, Zarautzeko hondartza, eta hemen egonda, itxasua hain gertu ekinda, Gusan hemengo Zarautzeko protagonista handi haietako bat ezagutzera. Gusan, Ainara Aimat ezagutzera. Ainara Aimat, bueno, zemuz konfinamendua, zelan jundaz dut guztisa? Ondo, lasai, oso lasai egia esan, guztua. Zaila, asko datu da zuntua zeuretzako? Desberdina, bai. Zaila ez dakit baino desberdina, baino ondo. Bueno, imaginatzen dut arlo personalian, aldatu egin dala, arlo profesionalian bebai, uretan? Bai, bueno, proiektuak azkenian etxeak harri ditut, danak emendikan iten zailauna ez, eta kanpokoak lagaitut aurrerago. Eta, Ainara, bidaiak zer, porque imaginatzen dut egoera normal baten bidai asko egingo zenitxustela, oin bidai gitxi. Bai, baina egia esan ezkertu indet, ez, txian egotia asko gustatzen zait, eta, bueno, saiatu nahi zementikan pixka datu urruntzen, baina gertu, oza, Santanderetikan, Galizira edo... Claro, bueno, horren inguruan, zeu zarauztara za, Ainara, imaginatzen dut txiki-txikitatik eta kasulako nexinio hori itxasuakin. Bai. Bueno, hemen arginan oparian bizizan aiz beti, eta gurasuak beti surfeau izan duela, orduan, ba, bueno, familiakin beti surfeatzea, hola zinitzen. Bueno, eta imaginatzen dut, bueno, ba, txikitatik uretan ibili izan horrek, ba, ez dakit, jende asko be ezagutu dozula uretan. Imaginatzen dut, Zarautzen be, gazte mordua eta adia zela, bere momentuan, eta ondiokan horrena da importantiak. Eatatzen adia zela, bai. Bai, Zarautzen da dena, adia, Madrien anaiak, danak ezautze guela, gazte pila bat hasi dia baina ere bai surfeatzen gogo asko egin, da, bueno, eta sumaian ere bai, Janire, bere aizpare bai, jende asko. Jende mordua, Gipuzkoan, Bizkaian, Letizia eta kompainia. Bueno, eta, jo, zenbat aldatu dan esan dugu, bai, arlo personalian, profesionalian, World Surf Liga, bai, zenbat buelta emon ditxun. Ez dakit, zeu protagonista madakasun, favoriton bat urrengo denbora aldirako. Filipe, Sali, Gabriel, Koko, asko diez. Zuk txikitatiko baten bat olan referente zinun, ala aritzaran buru, hamen egonda. Ez que gehiaz an inorrez. Osa, txapeketa munduan inorrez eta euki referentzi bezala. Baina, bueno, free surfian edo surfian generalian, ba, aritz. Azkenean referente oso ondi izan da hemen Zarautzen da, niretz dure bai. Claro, eta esan bihar da, txikitatik, ba, bueno, uretan egonda be bai, jende gazte asko ibiltzen dala, Gipuzkoar asko, ez dakit nazioartera ez bada juten, hemen lokalak asko ongo dia zela, Zarautzarrak adibidez, holan pare bat izen botatzeko, o botatzeko eskauko banotzun, bi neska, bi emakume, bi gizon, bi mutil, zeintzu izango ziren? Oantxe bertan hola dazkatenak, Nadia, eta... Erostarbe? Bai, Nadia Erostarbe, eta Mikele Beatore bai, hasi dela, bueno, surfian pila bat, eta gero mutilak amatriaina nahiak. Aitxabe ibilitxakua? Bai. Uretan? Hombre, nik uste horrek asko itxen dagoa, ezta? Familixan be, aitxa arotza bada, ba, igual zemia bera arotza itxako da. Ezta? Telebizta munduan komunikazio alorrian ibiltzen baldin bada, umiak bebai, beste inbeste. Eta kasu honetan, aitxa, surfista baldin bada, eta Zarautzarra izan da, itxasua hamen eukin da. Zei izango da? Bai, surfista. Bueno, eta pizkanaka, aurrera goiaz, badakita zeuretzako leku oso importantia dela. Ze sentitzen duzu, eskumara begiratzean, eskubira, eta Zarautzeko hondartza hori ikustia, Ainara? Lasaitasuna nik uste. Bai, hori, natenian adetela sartu eta guain, hori. Normalian, bakarrik etortzen za, konpainiakin, barik... Bakarrik gustatzen zait. Edo bestela nera nahia grabatzea datorrenean nahi. Ojo, eta askotan pasatzen da lako txapelketa bat dakagunean, alako eventu importante bat dakagunean, neuk gitxenez oso melomanuanaz eta musika asko gustatzen zata, neurea bestixak ditut alako eventu baten, alako viaje baten hasi baino lehen. Ainarak, ez dakit melomana dan Ainarala ez, baina imaginatzen dut eventu bat hasi baino lehen, ba, abestin bat, talden bat, artistan bat gogoko gugu dozula, ala zer? Asko gustatzen medio mutante entzutia lehenu, surfeu baino lehenu asko gustatzen.
Eta horrez aparte, holako artista, nazioarteko artistako gomendatziarren, bat gomendatuko zinun? Lokalak bulk asko gustatzen zait. Ba, nahi musika gutxienez ez dit, oza, ez da konzentrazio batera matetela, justu kontrakoan ikuste, uste lasaitu iteitela, pixkat astu iten daizela zein berdeten, orduan lasai osartzen nahi zureta. Ainara, eta bukatzen juteko pizkanaka, ze pasauko da urrengo aztietan, ze plan dakazu, zein godugu, bueno, badakit, situazio sozial, sanitario, zoro hau aldatzen dijuala pizkanaka beti, baina ze plan urrengo aztietarako? Ba, prinsipio, hemen gehiago naiz pixkat, eta gero hotz egiten astean benetan, Kanaria zera jungo naiz. Kanaria zera juten za? Bai. Honek badaki, honek badaki. Bueno, eta bukatzeko azkena, gomendizion bat, gazte asko ikusten dabiz entrevista hau, elkarrezketa hau, ze gomendizio dakazu surfian ibiltzen diazen gaztientzako, hasi berri zentzako? Hasi berri antzat esango nien neguan azteko surfian. Errexo da, azkenean jende gutxio dakazu da lasaio zaude, da nik uste momentu honena dela azteko. Hauxe da, gure gaurko lehenengo protagonista. Bueno, urrengo aztietan gehiago egingo dituzue, sare sozialak hemen dituzue, pantailan, eta informazio guztia bertan sartuta aukingo dituzue. Ainara Imat, uretara sartu da, eta guraldi honekin, nahiztare guaixen, neube, uretara nijua. Ondo segi, urren arte, agur!